Bikote sendoaren itxura oparitzen zuen Marietak, asperdura zerbait ere naski. Leher eginda iritsi nintzen barrako autobus tokira. Itsasoa eta lainoak antzekoak ziren, gris baino grisago. Ekileinuru erabea usartu zen. Daniel Elgebeltzen afera burutik ezabatu nuen, autobusa bideratzean hasi zen eurilodi zaparrada begiztatzean. Salbatua nintzen. Arranguratu egin ninduen Marietaren itxurak. Ez, enuen sekula barne emakumea izan nahiko. Menaiaz, sukaldeaz, aurrez, senarraz, hori ez. Asolatu beharraz laburbildu bizitza jasangaitza lekidakeela nioelarik, Baionako herriko etxeko Libertate plazan nengoen. 800 metro gelditzen zitzaizkidan Panko karrikaraino. Korrika estali nuen distantzia, zipoak ekidinez. Uhar bortitzari ies neraman abiaduran, Abigon Baionezko edozein jokalariri irabaziko niokeen esprintean. Parioak libro. Eguerdi pasatuxean, dutxatik lekora, ordenagailuaren aitzinean plantatu nintzen. Elgebeltzen muga bila erraldoia nonbait begietxia nuen. Memoria inarrosi eta inarrosi enintzen ezertara heltzen. Parisko enpresa publiko ospetsuan garbitzaile lana aurkitu nuen urteko istorioa zen, alabaina. Poble bilatzaileari esker, orduko egin egunkariaren orrialdera upatu nintzen. Angeluko hondartza egiko etxe horretan, etaren arma gordagia bazen, sotoetan hain zuzen, ate hidraulikoz irekitzen eta zerratzen zena. Argazki batean ageri ziren polizia antiterroristak harrapatu gerra tresnak, paper faltsuak, frankoak eta pesetak trumilka. Paristik etorri jujeak errantzuen, atzemantzen zulorik emankorrena zela. Mugaren jabea eraman zuten burdinez loturik. Bai eta olde berean, erakunde armatuko 5., 4. eta 2. postuan zeuden nagusiak kostaldean atxilotu ere. Haiek aterpetzen zituzten herritarrak barne. Ondoko artikuluak arakatu nituen. Daniel Elgebeltz ezagutu nuen argazkietan. Anitzez gazteagoa, bistan dena. Bizarrarekin. Herria salbu ikusi arte Arestiren poemaren arabera egiten baitzuten abertzale fidagarrienek. Irri egin nuen. Gaurkoan islamista fundamentalistak zebiltzan bizarrarekin karriketan, agian helburu berdinarekin. Robert Ostatuan bildu ginenean, ez zidan Elgebeltz kokinak deus salatu. 5 larrazken pasatu zituen kartzelan, baina ez zuen jana arrebaren desagertzearekin lotura izpirik, edo bai. Behar bada, soto zizkolatxu hartan zetxikan preso. Egitura hidraulikoak betirako balio zuen. Ze gertatu zitzaion janari? Nortzen hain sanoa, plantakoa eta gisakoa ematen zuen Elgebeltz jauna. Ongi oliostatuzko zilar distiratxuzko besoen zurrungek sehaska kanta eskaini zidaten, eta bazkaldu gabe loak hartu ninduen ordenagailuaren teklatu gainean. 3 aldera joaldi xeak igarri nituen apartamentuko atean. Betondoak torratu, kanpora begiratu, euria ari zen taigabe, eta mekara joateko bestitua zen zokori zabaldu nion borta. Trabatzen zaitut?